Txipi-txapa! Pasai Antxon ere! Anuntzien ikastatzen baltzara! Antxon horro! Historia mintegikoa! Eta bat azamen eskarakari ere! Betuko aldaketa! Anuntzio eta ikastatzeko galtzaren dezuek! Udarekoak! Badator korrika! Pasai Antxon ere! Pasaiako ulareko kideak! Batzen jendetze pasaia, opa fler! Orduan, hor zuek kotxiari jarraitu behar doztazue eta korrikiak geure furgonetiari. Ondo goiaz, ala! Ondo goiaz! Ez da entzuten, musika aparatuaz!